Gaur ona etorria Confebaskea salatzeko urtetik urtera lan istripuak gora egiten jarraitzen dutela. 2020 urtean, naiz eta koronavirusen testu inguruan egonda eta jardunaldi ekonomikoa geldirik egon eta ondorengo krisi ekonomikoa, lan istripuak gora egin dute. Hola, azaroan gutxienez 43 langile hil dira lan istripuz eta ez dakigu, eta bueno, Joaquin Beltrak oraindik desagertua jarraitzen du otsailak 6tik Zaldibarreko zabortegian. Koronavirusengatik hildakoak ez dakigu zenba langilek izan dira. Langileok pairatzen dugu biolentzia laborala, argi dago arazo larria da, arazo sozial larria, arazo estrukturala, inpozatzen diguten politika neoliberalaren ondorio. Prekarietatea atzean dago, hau da behin-behinekotasuna, temporalitatea, eta baita ere benetan ez diala enpresetan prebentzio eta babes neurriak hartzen. Egoera horrek erantzuleak ditut, erantzule nagusia patronala da. Patronalak ikusten dugu insumiso agertu dela legea, prebentzio legea betetzearena. 25 urte bete dira prebentzio legeak indarrean dagoenetik, eta ikusten dugu prebentzioa ez dagoela txertatu enpresetan, eta langileak ez dutela parte hartzen prebentzioko laneko arriskuetan. Gainera, patronalak lehenesten du onura ekonomikoa langileen bizitza eta osasunaren aldetik. Bestetik ere, administrazio publikoen jarrera salagarria da, zeren beraiek beste aldera begiratzen dute. Orduan, beraien pasibitasuna ere konplitzek bilakatzen ditu, zeren sarraski honi aurre egiteko ez dute behar den zaintza, kontrola eta izuni eredugarriak ezartzen. Horregatik, lan sindikatutik exigitzen dugu bai patronalari, bai gobernuari, lan osasuneko politikak errotik aldatzea, kontzertazio politikekin amaitzeko, eta diru partidak, lan osasuneko politikako diru partidak handitzea eta politika erreletara bideratzea. Baita ere, areagatu behar da enpresetako gaineko kontrola. Horretarako giza baliabide gehiago egon behar dira, bai lan ikuskaritzan, Osalanen eta Nafar Institutoan. Gure ustez, politikak aldatzeko garaia da, alternatibak baditugu, eta bakarrik falta da borondate politikoa. Azken finean behar deguna da langileen osasuna eta bizitza erdigunean jartzea.